azkenera iristen ari gara, 9. bikotearen txanda orain. Azken aurreko bikote hau ere Azpeititik datorren bikotea da, eta txalo bero bat merezi dute hauek ere, nola ez? Bikote honi dagokion janzkiaren aipamena egiten hasi behar dugu, eta justu ere, Asierren txalekoari erreparatu behar diogu. Beronen jatorria iparraldean dago, Lapurdin. Justu ere, garaiari dagokionez, esango dizuegu, 20. mende Asierako txalekoa dela. Eta Bruxa berriz, garai berekoa, baina Azkoitikoa Euskitze baserrian aurkitutako baten kopia, justu ere. Garaziren txambrari dagokionez berriz, esango dizuegu, hau ere Lapurdin aurkitutako 20. mende hasierako txambra baten kopia dela, eta gona berriz, garai berdikoa, baina Bizkaiko argazki baten kopia. Arna sartzeko astirik izan alduzu bikote, bai? Fandangoa bikain egin dute, eta orain harin-harinaren txanda. Aurrera bada!
Asier eta Garazi 17-18 urte Azpeitiatik etorri zaizkigu, gaur Azpeitiarrak nagusi txapelketan, gero ikusiko da zer gertatzen den. Zuek beste txapelketa askotan ere parte hartu izan duzue, Garazi, zer dauka segurako txapelketa honek bestek ez dutena, diote presio aldetik, tentsio aldetik, prestaketen aldetik, zer dauka? Bai, zuk esan duzun bezala, tentzio aldetik ene bai, telebista dago, eta bueno, ere saiatzea alde mundu nahiten. Zer moduz geratu zarete, zu zeu? Zo guztua. Bai, zo. No, asko poste naiz. Asier, ze esango zenieke, dudan dauden horiei, animatzera osatzen ez diren horiei, txapelketara seguratortzera edo ez, bai, bikote horiei? Ba, parte hartzeko, azkenin beste txapelketa bezala dela, eta telebiziun bildura hori ez eukitzeko, ze azkenin dantzakin kontzentratzea eta ondo ertetea dana, eta hoxe. Baina bat, dena ondo itetzen zaizuen zeuei ere. Eskerrik asko bikote, sorte hon, aio!